Atron kooperatiban erlazioa nahiko estua dela esan nahike. Azken finean, dauzkou irakasle batzuk goi mailako heziketa ziklotan, baina gero bai urtero praktiketan bertatik hainbat ikasle etortzen dira, bai kiroldegietara eta bai dauzkagun beste zerbitzu batzuetara. Batez be daukan praktikotasuna eta lan munduan sartzeko dauzkan ematen dituan errestasunak. Seguramente beste ikasketak baino askoz be azkarra sartzen za lan munduan eta hori da azpimarragarriena. Bai, urtero dauz 4, 5, 6 kontratazio berri eta orokorrian ia denak izaten dira lanbide heziketakoak, ez? Batez be kiroldegisetan 80% izaten da lanbide heziketakoa eta beste 20% bat graduatua. Así que bai, urtero egoten dira izan kiroletakoak edo baita mantenu lanetarako edo administrari lanetarako kontratazio berriak. Egokitzapen fisikoko goi mailako ziklokoak izaten dira, sorosliak eta begiraliak behar izaten direlako batez be kiroldegietan. Baina beste ziklo batzutako ikasleak be kontratatzen ditugu, adibidez mekatronika bat ikasi den ikasle bat egokitza izan leike mantenurako, edo administraritzako ikasle bat egokitza izan leike kiroldegi bateko harrerarako, apur bat danetik. Atron kooperatiban lan esparru ezberdinak dauz eta orduan funtzio ezberdinak egiteko aukerak dituzte. Kiroldegisetan sartzen baldin baga, bertan egiten diren funtzioak batez be dira sorosle funtzioak, edota igeriketako ikastaroak emateko begirale funtzioak, edota lehorreko jardueretan bestelako funtzio batzuk, ez? Spinning bat emun, bodypump bat, fitness gelan begirale gisa aritu, administrari lanetan harreran lan egin, sarrerak saldu, bezeroarekiko harrera on batein, orokorrian horrek izaten dira funtzioak. Bai, orokorrian nik uste lanian hasteko ezagutza tekniko oso onak ekartzen bezala, baina falta jakena da pixkat esperientzia hori, ez? Egunerokotasunak emoten dutun esperientzia hori eta askatasunez berba ikia, askatasunez murgiltzia lan esparru hortan, azken finean pertsonentzat eta pertsonengatik egiten dugu lan eta igual empatia hori garatzia falta jake hasiera baten, baina ezagutza tekniko aldetik oso ondo etortzen dira. Gaur egun pandemia dela eta ez jakintasuna handia da, orduan ez da erresa jakitzia datozen urtetan ze kontratazio perspektiba egingo guzen. Hala eta be argi geratu da pandemia honetan jarduera fisikoa oso garrantzitsua dela. Eta hori dela eta espero dugu datozen urtetan jarduera fisikoarekin lotura duken lan esparruak gorakada bat izatea eta kontratazioak gorakada bat izatea. Ezagutza teknikoak alde batera lagata, horrek oinarrizkoa dira, jarduera fisikoarekiko fisiologiai buruzko ezagutzak, pedagogiari buruzko ezagutzak, baina horrek alde batera lagata garrantzitsuena da empatikoak izatea eta pertsonekin tratuan gertutasun hori erakustea eta proaktiboak izatea. Horrek dira batez be ezaugarri garrantzitsuenak holako zerbitzu baten lan ondo inal izateko. Atron kooperatiba daukana da
lan esparru ezberdinetan egiten dabela lan, orduan jarduera fisikoko lan esparru asko ezagutzeko aukera ematen dago. Eta bestalde batetik, kooperatiba txiki bada, lantalde eta gertutasun hori asko sentitzen da, eta lantalde edo familia bateko kide sentiarazten zaitxue lehenengoko momentutik.